Ikastolan beti egin izan ditugu ekimenak euskararen erabilera bultzatzeko, baina ikuste genuen azken urtetan gizarte asko aldatzen ari zela eta gure ikasleen kontsumo eredu horiek ere asko aldatu ziala eta nolabait berrikusi behar genitula ere euskararen erabilera sustatzeko eskaintzen genizken ekintza horiek, ez? Eta pixkat ideia hori buruan genula, 2019an izan genuen lehenengo ideia edo pixka bat Blaitu kluba sortzeko, gero pandemia etorretzen eta nolabait lozorroan utzi genuen pixka bat ideia, eta pasadan ikasturtean ja martxan jarri genuen gaur egun Blaitu kluba dena. Helburu nagusia esango genuke ikasleen euskeran erabilera handitzea dela, eta erabilera hori sustatzea eta bultzatzea. Eta ikastolan ez ezik ere kaleetan hitz egitera animatzea. Hori izango genuke dela helburu nagusia. Ikuste genuen helburu hori lortzeko edo behintzat bidean jartzeko lehen Oinakik esan duen bezala ekimen ugari egiten genituen, baina hala ere ikusten genuen erakargarria zen zerbait eskaini behar geniela, jolasarekin lotutakoa, isiarekin lotutakoa eta ez hainbeste gela barruan ematen dian klase formatura, ezta? Beraz, pixka gure ideia hortik izan da. Erabileran asmatzeko, beraiek erakargarri egingo zituen produktu bat sortzea. Erakargarria, modernoa, freskoa eta pixka bat orain arte egiten genuenekin hautsiko zuena. Eta, helburu horretara lortzeko ere iruditzen zaigun behin baliabide digitala grabatuta eta beraiek youtuber lanetan jarrita aukera ona izango litzakela ere etxerako zubi hori egitea, bai? Alegia ikastolan lantzen duguna, etxean ere jakin dezaten ikastolan zer lantzen dugun, ze eduki lantzen ditugun kasu honetan, eta pixka bat bide eman ere etxean ikastolan egiten dugunan ere horri buruz hitz egitea. Eta horretarako ere balio izan du, eta gure helburutako bat ere bada komunitatea, ikastolan ezaugarria den komunitate izaera hori ere indartzea, beraiek ere inplikatzea helburu potolo honetan, kontzientziatzea ere ze egoera larria daukagun eta beraiek ere beraien aletxoa jartzea. Blaitu klubean eskaintzen ditugun edukiak edo ikastolako komunitate osoari zuzendurikoak dira. Klubaren barruan edo programa desberdinak eskaintzen ditugu adintarte desberdinetarako ere. Ikastolako txikienentzat txotxak izeneko atala daukagu eta programa hauetan umeentzat tipin kontaketak eta asmakizunak eta horrelako edukiak sartzen ditugu. Gero LH-ko kasuan Busti izeneko programa daukagu eta programa honetan euskal musika taldeen proposamenak egiten ditugu, txisteko kontaketak ere bai, txistirriak izeneko ataloa daukagu eta azken atala edo izaten da esketxarena. Eta normalian programa hau laguntzen dugu, unitate didaktiko txiki bat sortzen dugu, gehienetan programa ikusten denean ere ikusi duten horren inguruko lanketa txiki bat egiteko. DBH-ko gazteentzat tantak izeneko programak ekoizten ditugu eta kasu honetan DBH-ko ikasleek sortzen dituzte gidoiak eta aurkezpen lanak eta egiten dituzte eta euskal kulturarekin zerikusia duten ekintza edo musika talde edo dena delakoaren inguruko gomendioak ematen dituzte. Eta gero baditugu beste bi ekimen esango genuke, kasu honetan komunitate osoari erabat zabalik daudenak, erronkak saio alde batetik, erronkak saioan challenge eta lehiaketa izaten ditugu eta kasu honetan proposatzen dena da, challenge hortan eskatzen dugun hori edo, erronka horri erantzun bat ematea familia giroan edo lagun artean eta egindako hori grabatu eta Blaitu klubera bidaltzea eta lehiaketa ere, arrasto batzuk ematen ditugu eta asmatu behar izaten da kontzeptu sekretua zein den. Eta sariak ere izaten dituzte erronkak saioan. Eta gero azkenik badaukagu Blaitu Miluze lehiaketa, 3 hilabete bakoitzean edizio bat egiten dugu. ETB-ko Miluze lehiaketan oinarritutako Kahoot jolas bada. Eta kasu honetan, astelehenetik ostiralera entrenamendu saioak izaten dira, eta egunero Kahoot bat argitaratzen da, eta asteburuan finala handia izaten da. Pasadan ikasturtean, azkeneko Blaitu Miluzeko azken edizioko finala,
ikastolaren egunean egin genuen modu presentzialean, baina bestela virtualki jolasten da. Eta kasu honetan ere, sari erakargarri xamarrak jartzen ahalegintzea. Bueno, saiatu ginen beraien tokian jartzen, beraien azalean jartzen eta ea ikasleek zenekin konektatuko zuten edo zerk egingo zuen erakargarri. Eta kasu honetan hasi ginen nahiko modu desordenatu batean zerrendatzen, ezta? Batetik txisteak, beste batetik euskal musika taldeen bestien ranking bat egitearena, antzerkia eta sketxan ideia ere hortik atera zen, txikienentzako ere ipuinak, jolasak, pixka bat modu desordenatuan zerrendatu genituen hasiera batean, da gero hasi ginen adinka pixka bat sailkatzen, bai? Hori, HH-ko programarako, gian egokiago izango litzatekeela ipuinak eta jolasak sailkatzea, LH-koentzako txisteak, hori, euskal abestien rankinga edo antzerkiko sketch txikiak egitea, eta DBH-era iristeko ikuste genuen gehiago izan beharko lukela beraien nahiak, beharrak pixka bat entzun eta beraiek sortzea. Baliabide handirik ez daukagu, baina daukagun gutxi horrekin ahalik eta lanik txukunen egiten ahalegintzea. Blaitu klubeko lan taldean esango genuke 4 arduradun gaudela, eta 4 arduradun hauek arduratzen geha lanaren gehiengoaz. Ideiak idatzi, grabaketak egin, edizio lanak ere bai. Eta LH-ko kasuan ikasleen parte hartzea izaten da, gela bakoitzak Blaituko ordezkari bat izaten du, eta ordezkari hori izaten da kamera aurrean aurkezpen lanak edo aukere lanak egiten ikusten duguna. DBH-ko kasuan voluntarioa izaten da, Blaitu klubean parte hartzea, eta hauek laguntzen digutela, beraien tanta programako edukiak beraiek sortzen dituzte, beraiek idazten dituzte gidoiak, aurkezpen lanak egin ere bai, eta Blaitu Miluze lehiaketako edukiak sortzen ere DBH-ko hauek laguntzen digute. Grabatutako eta editatutako eduki guztiak YouTubeen zintzilikatzen ditugu. Eta, YouTubeen ez ezik, gure ikastolako webgunean ere sortu genuen atal berezi bat, Blaitu Kluba izenekoa, eta atal horretan modu ordenatu batean eta eskura aurkitu itzazkete gurasoek gure eduki guztiak. Lehen oinakik esan duen bezala 4 irakasle arduratzen geha Blaitu Kluba martxan jartzeaz eta bere martxa zaintzeaz, baina hala ere egia da komunikazio arduradun bat ere badaukagula ikastolan eta bere lana izaten da askotan webgunea txukun mantendu gure atala, bideo berriak webgunean jarri eta gero sareetan ere berak zabaltzen ditu bideoak. Lehen esan dugun bezala, helburutako bat ere badalako familiek ere eskura izatea bideo hauek, etxean ere ikusi ditzaten eta seme alabekin ere gai honi buruz ere hitz egin dezaten. Esango duke etxe barruan daukagun erronka nagusiena dela nerabeak gehiago engantzatzea. Ikusten dugu sortzen ditugun eduki hauek adin txikiagoko ikasleen kasuan nahiko ongi funtzionatzen dutela, baina zailtasun handiagoa dauzkagula DBH-ko ikasleen gana iristeko. Eta hortan gabiltza zer egin edo zer eduki sortu nolabait erakargarriagoak izan daitezen beraientzat. Eta gero askotan esaten dugun beste kontu bada, nahiko gondutela Blaitu Kluba herrira ere zabaltzea. Azken finean ikastolan sortutako proposamena da, baina nahiko gondukena da ikasleek Blaitu Kluba bizitzea. Ez dakit bizitzako esparru guztietara, esparru guzti eragiten dien klub bat bezala edo ekimen bat bezala, ez? Eta pixkat helburu horri erantzuteko, pasadan aurreko urteko herriko festetan, Madalenetan, Blaitu Festa antolatu genuen ere, nolabait Blaitu Kluba herrira ere zabaltzeko, ez? Eta azken erronka potoloa daukaguna da, nahiko genuke Blaitu Kluba eskualdera, oarsoaldeko 4 herritara zabaltzea, eta, bagabiltza oarsoaldeko garapen agentziakoekin bilera batzukin ditugu, eskualdeko 4 udaletako euskara teknikariekin ere harremanetan gabiltza, egon daitezen aukera horiek aztertzeko, eta etorkizunean Blaitu Kluba Orereta ikastolara mugatu beharrean eskualdera zabaltzeko
eta nolabait, edatu da den pixka gehiago, ez?